Los Angelesen egingo dituzte Olimpiar Jokoak 4 urte barru. 2017an jakin zen 2028ko Olimpiar Jokoak Los Angelesen egingo zirela. Ohikoena izaten da Olimpiar Jokoak baino 7 urte lehenago egitea hiri aukeraketa, baina 2024ko eta 2028ko egoitzak batera aukeratu zituzten. Izan ere, 5 hirik aurkeztu zuten hautagaitza: Paris, Los Angeles, Budapest, Hamburgo eta Erroma. Eta azkar hasi ziren goraberak. Budapesten Olimpiar Jokoak antolatzearen aurkako kanpaina batek arrakasta handia lortu zuen eta erreferendum bat egiteko nahikoa sinadura eskuratu ere bai. Hamburgoko biztanleen erdiek baina gehiagok ere jokoen aurka bozkatu zuten eta Erromak bertan bera utzi zuen hautagaitza diru arazoengatik. Horren ondorioz, Nazioarteko Olimpiar Batzordeak zera adostu zuen. Geratzen ziren hautagaitzetako bakoitzari aukera bat ematea Olimpiar Joko batzuk antolatzeko. Hirugarrenez egingo dituzte Olimpiar Jokoak Los Angelesen, 1932an egin zituzten lehen aldiz, eta 1984an azkenekoz. 2028rako hainbat gauzari eutsi nahi diote. Olimpiar Jokoak antolatzeko behar den diru guztia enpresa pribatuek jarriko dute, eta ez Ameriketako Estatu Batuetako gobernuak. Eta ez da estadiorik eraikiko, ez da olimpiar hiririk ere. Hori bai, 2028 garraio azpiegitura sortu nahi dituzte. Baina denak ez daude ados, jokoek poliziaren presentzia areagotzen dute, eta biztanleak lekualdatzea, arrazakeria, ustelkeria eta demokrazia falta dakartzate. Gainera, Airbnb enpresak jokoekin sinatu duen hitzarmena kritikatu dute.